Cocha.info. Bada momentua zutitzeko, ez? Enpleguaren alde eta etorkizunaren alde. Hortaz, mobilizazio soziala, borroka eta greba bateratuen beharra dago eta hor jarri behar dugu gure indarra, ez? Ezinbestekoa da kalera ateratzea, nahi dugun eredu ekonomiko eta sozialaren alde. Ezinbestekoa da 1200 euroko gutxieneko soldata ezartzea Nafarroan eta enplegua bermatzea. Ikusi dugun moduan pandemia honek sortutako krisiak enplegu suntxitu du eta hor bereziki daude gazteak, emakumeak eta migranteak diren langileak. Beraz, izan behar dute gobernu bat beraien aldarrikapenak, beraien eskubideak babestuko dituena eta ez alderantziz. Eta aurrekontu hauetan ikusi duguna da patronalak eskatzen duena badagoela, ez? Diru publikoa enpresak salbatzeko, baina inolako neurririk langileak babesteko eta beraien enpleguak bermatzeko. Beraz, hori da gaur ere mobilizazio honekin salatu nahi duguna. Indar korrelazioak beharrezkoak direla egungo egoera aldatzeko eta egoera honetara eraman gaituen eredua eta egoera gainditzeko. Eta hemen, eta horrela ikusten dugu esan behar dela, PSN, Geroa Bai eta Podemos alderdiek ez dute inolako borondaterik erreforma fiskal bat garatzeko. Izten diote atea eztabaida horri, eta hori da, hain zuzen ere, momentu honetan lana eta ondasuna banatzeko behar dugun lehenengo neurria. Gure aldarrikapen garrantzitsuenak dira, erreforma fiskala beharrezkoa da, renta garantizan egindako murrizketak lehenetsi behar direla, eta baita zaintza erdigunan jarri behar direla. Eta zorritxarrez, Nafarroako parlamentuak onartu nahi dituen aurrekontu horiek ez dituzte gure aldarrikapenak jasotzen. Aurreko larun batean publiko egin zen Nafarroako gobernua eta Bilduren arteko akordioa, eta bertan uko egiten da benetazko erreforma fiskal bat egiteari. Eta hori, Nafarroako langileentzat oso berri txarra da. Azken finean, Nafarroan daukagun fiskalitatea ez nahikoa eta bidegabea delako. 6 urte igaro dira UPN Nafarroako gobernutik bota genuenetik, eta zoritzarrez gaur daguna fiskalitatea oso antzekada dena, eta beharrezkoa baldin bazen reforma fiskal bat aurrera eramatea, are gehiago pandemia honek biderkatuko dituen behar sozialei aurre egiteko. Honen aurrean guk uste dugu karta soziala ezinbestekoa dela, eta balore egiten ditugun mobilizazioei. Lortzen dugulako ezberdina garen sindikatu eta eragile sozialak elkarlana sustatzeko eta elkartasuna zabaltzeko. Eta hori jarraituko dugu egiten, urrengo hilabeteetan eta urrengo egunetan mobilizatzen. Nafarroan behar soziala dauzkaten pertsonak merezi eta behar dutelako.